Izan zen personalidade handi bat Tolosan, bere garai hartan nahiko izena handia lortuzuna, merezimentu osoz, bai politika mailan, bai gizarte mailan, bai arte literatura mailan. Gertatzen da gero gauza asko bezala, gerrakin dana ondatu zala, berak Ameriketa aldein berri zantzun, han beste bizimodu bati hasiera eman, eta hantxe hil zan, inoiz ez zan bueltatu gero. Orduan, bizitzaren lehenengo partia hemen oso ezaguna izan zen, politikaria, parlamentaria, eta hemen Tolosan kultura alde lan asko indakua, baina gero Ameriketa juntzan eta bere arrastoa galdu intzan. Han alare bere bi liburu mardul, bere novela zoragarri bi utzi zizkigun, eta horiek zaletuak eta pixkatoi irakurri eta berreskuratu ditugu, eta oain pixkanaka jendea, Tolosako jendea hasi da ezagutzen. Eta Tolosan beti onda ohitura bat, kultura gizon eta emakume handiak izandakoak beti izan dute plaza, kale bat, plaza, kale, ikastetxe zerbait egin zaio beti. Eta justu novela gila handina izan da nahi, aztuta, oain arte behintzat ez zaio zer egin, eta gaur da momentuan ikuste omenalditxo egiteko eta kaleren izena plaka jartzeko eta holako gauzak egiten hasteko bere alde. Liburuak hor daude eta gero eta ezagunagoak dira. Hainbeste urte pasata gero, esan behar da, novelak oso atseginak diela, bereziki Tolosarrentzako hemengo ingurua oso ondo deskribatzen du, baita Amerikako pasadizoak bai, eta orduan bere liburu bi horiek, Juanixio eta Bizia Garratza da, hemen gure artean daude handik bizi-bizirik. Joan Andoni Irazusta, beste asko bezala, Euskal Pizkundeko kide, Tolosako eskolako kide, Euskal Kulturgintza, Euskera bea, literatura, 20. mendean jarri, modernizatu, eta baserri eta mundu ruraletik kalera jetxizunetako kidetako bat izan zen. Etorkizunean hemendikan pasatzen dian tolosarrak irakurri, eta besteik ez baldin bada beraien guraso, edo gaur horren modan dagoen interneten behintzat, jarri dezaten Joan Andoni Irazusta eta eman dizaioen informazio. Jakin dezaten zein izan zen, bi novela idazteaz aparte, edo hortik haratago, euskal kultura euskera sustatu zuen kide bat pertsona izan zela.